Bueno, determinatu honetan, bueno, a principios, ez dago ezer holan esaten duzuna, bueno, danak batzen baditugu ze geratzen da. Bueno, bi zutabe hauek batu ez batzerakoan barrina direnez, leku desberdinetan kokatuta daudunez, baina batura barrina izango zen, eta izango zen, bikena gehiru boskena da minus batkena, eta hauek batuta ere, ze geratzen da, minus 12 gehi 11 minus batkena. Beraz, zutabe lerro guztiak batzen baditugu, geratzen dana da, goian, minus batkena. Bat gehiaren kontrakoa minusa, ez? Orduan, lehenengo lerroari gehitu danak. Vale? Fikaten basarie, sarri erabiltzen dugu kriterio barreina aber zer gertatzen den. Eta zeo zer lortzen dugunean, balio bardinak urteten lehenengo lerroan, edo lehenengo zutabean, orduan, ontzat emoten dugu kriterio eta jarraitzen dugu aurrera. Vale? Eta geratzen da, minus batkena, minus 6 gehi iru gehi bikena, minus 6 gehi iru gehi bi minus batkena, vale? Eta hori danetan. Minus batkena eta minus batkena. Eta bere azpizan dodenak bardin. Hau da, iru bikena minus 6, bikena iru minus 6. Orduan, bardina dan ateratzen dugu. Minus bat ken a eta minus a gehi bat gauza bera da. Vale? Minus bat ken a eta minus bat gehi a. Vale? Bueno, eta geratu dana da bat iru bikena, bat bikena iru eta bat minus 6, minus 6. Orain, lehenengo lerroan batak eukita, zeroak altitugu egin. Vale? Naiz eta tentagarra izan, bi hauek kentzen, amengo 0 bat lortu, eta bi hauetan, adierazpen antzeko bat geratu, gero erunatu kenketa egin naizateko. Principios joko genuke zeroak egitera hemen. Vale? Zeran, principios berdin dutzu, baina bi hauetan a agertzen denez, egingo dugu erabili hau zeroak egiteko bestietan. Vale? Piskat, normalian beti, desberdina dan zutabea erabiltzen badugu zeroak egiteko besteetan, aldugu espero, geratzea antzekoak gero geratuko diren zenbakiako. Vale? Berdin, minus a gehi bat, ezaztu atatakoa ipintzen, eta azten gara. Batken bat 0, iruken minus 6 bederatzi, eta bikena ken 6 da bikena ken minus 6 da sortzikena. Bai? Gero, batken bat 0, bikena ken minus 6 sortzikena, eta iru ken minus 6 bederatzi. Tamen bat, minus 6, minus 6. Vale? Beraz, ja, badaukagu ametik garatzeko aukera. Bueno. Beraz, hau geratuko zan, eta hemen, guk lehenengo zutabeari kentzen badiogu bigarrena, mentxe bertan, lehenengo zutabea ken bigarrena, ze geratuko da. Kanpokoa bardin, eta geratzen da. Lehenengo zutabea izango da 0, bederatzi ken sortzikena da bat gehia. Eta sortzikena ken bederatzi da minus bat kena. Gero, 0, sortzike ken a, barkatu, bederatzi, zelan nabien. Eta gero, bat,
minus 6, minus 6. Vale? Orain, bi hauen artean batuketa eginez, aldugu lortu 0 bat hemen. Vale? Esatu zuete, beti aldugu bertotik garatu eta geratzen dana egin. Baina, batzutan praktikatu alda 0 gehiago egiten, eta hause eta aukera bat. Vale? Minus, agei bat, esan dut, bigarrenari gehitu lehenen hirugarrena. Vale? Beraz, 0, zutabez lerroak, parkatu. Bai? Bigarren lerroa, gehi, hirugarren lerroa. Beraz, lehenengo bardin. Hemen, 0, sortziken a gehi bederatzi, da amazazpiken a, eta minus 6 ken 6, minus 6 gehi minus 6, minus amabi. Eta minus bat kena, bederatzi, eta minus 6. Orduan, geratuko da, honen biderkaketa. Jakin da dela, plus, minus, plus, bai? Orduan da, hause, minus agei bat, bider bat, eta geratzen da determinante hau, plus minus, da bider minus hemen, beraz gehi hemen, vale? Ikusten duzu, hau minus dala. Bider, ipineko tamen minus, aparkatu. Bider minus amazazpikena, bai? Eta bider minus bat kena. Minus bat kena da minus agei bat lehen induguna. Bai? Beraz, hemengo minusa, hauze minusarekin plus geratuko da. Eta geratzen da, agei bat berbi, eta bider hau da bider a ken amazazpi. Izan leke, hemen beste kombinaketa baten bitartez, hau da, hirugarren zutabari batuta lehenengoa, geratzea igual errezago egiteko beste modu batean. Edo jarraitzea beste pausu batzuk, beste bide batetik junda, leku harrinera jagatu behar da. Vale? Sarri, gogoratu, olako gauzak agertuko dira. Vale? Eta olako gauzak erabili behar dituzu.